aurretik bagenuen egoera larri bat eta pandemian ikusi dira ba utxune guztiak osasun sistema publikoak dituena. Denbora luzean zehar esan digute ba aldatuko direla gauzak, ba Europako funtsak etorriko direla eta gauza asko aldatuko direla, baina iaz duela gutxi onartu ziren aurrekontuetan ez da isladatzen ba igoera hori, iaia iazko diru bera dago eta gure utxuneak jarraitzen dira, batez ere oinarrizko osasun laguntza edo lehen arretan daude aulezi handienak. Populazioak ezin duela osasun etxeetan sartu eta sartzen ahalmena zabaldu egin behar dela, baina hortarako ere baita ere egin behar dena da langilegoaren egonkortasuna izatea. Jendea arreta ona jasotzen ahal izateko lanpostu finkoak izan behar dira eta 160 dira temporalak edo egonkorrak ez direnak. Ordun, betiko jarraipena ematen ahal izateko ez da posible dagoen jendearekin egitea. Profesionalak oso nekaturik daude, jendea oso nekaturik daude eta ikusten duguna da presupuestoak aurrekontuak aldatu egin behar direla, osasun sistema publikoa eraldatu behar direla beste modu batez. El dinero del TAP para la sanidad, el dinero del TAP para la sanidad. Osasun gintza publiko bat aldarrikatzeko pandemiak ageria utzi ditu zeintzuk diren bere utxuneak arriskuan jartzen du gure osasuna eta horregatik atera gara kalera. Bestalde batetik langileon eskubiak defendatzera. Beharrezkoa da beraiek ondo egotea, lan baldintza duinetan, gu ondo zaintzeko. Pandemia garai honetan langileek kriston lan karga izan dute. Ikusi dugu nola langile falta handia dagoen osasun bidean. Ikusi dugu nola langileak eren ez diren iristen hiritarrek behar dituzten beharrak asetzera. Eta uste dut ados gaudela edo bat gatorrela hiritarren beharrak eta langileen beharrak, ez? Lan baldintza duinak behar ditugu, noski, egoki bat edo behintzat zerbitzu publiko eta duin bat eman alizateko. Sanidad, sanidad, sanidad te quiero, publica y de calidad, publica y de calidad para el mundo.